Goiaz gu. Goiaz. Goiaz gu. Hombre, hau edia, lesakarrak eta beratarrak eta. Eguardion. Ze, galduta do. Ze, bortzinak utzita honat. Hola. Akelarre itea? Gazterik batxin akelarrea. Ez dago aizki, ez dago batera aizki. Bate. Bueno, nire etorri naiz, baina ez akelarre itea, baizik eta diru banatzea. Tor dago pres, nekin pixka jogatzeko eta. Rojillo, gorritxoa. Bai, beregan, konfiantza. Bueno, ikusiko dugu, bos baiet zordon. Venga, alio. Zena? Alfredo. Alfredo, nugu azea. Zugarramordikoa. Hombre, akelarre, zugarramorde, lotura handia dago bintza. Lotura handia, bai. Bueno, orduan hemen antzerki inguruan, film inguruan, eta izaten die galderak, orduan, behintzat, alde horretik erraxak. Hauxe, a ver. Auskalo, ikusiko dugu. Bueno, lehendaiziko ez da filma, Venga, denbora, Europako zein hiriburutan dago Gorki Parkea. Gorki Parkea, bestela galdetu. A ver, Gorki Parkea, egizu ze Europa... Joan. Moskun, bai. Bai. Denbora, 11 segundo besterik ez. Gorki Parkea, zal dago Zugarramurdin olako parke bat? Gorka, bai. Gorki, Orduan, non errandute Moskun? Moskun, bai. Bai, zuzen oso ondo. Bueno, jak. Bueno, ez dago izki. Ja, bada. Garagarrako bada. Etzen baya galdera oso erraxa, Ja. Bueno. A ver, noiz azten dire errexek. Orain, bera, denbora, zein izendu gure kortak? Jose Luis. Bai. Denbora. Bai. Eta nola da, bere keinurik famatuena nola da? Joder, eske baitu endertze. Bai. Korta verdadero! Bai. Jose Luis Osondo! Bertxe bai euro! Bueno. Fácil. Sí. 15 segundo besterik ez da berrogei Patrikan. Kejatuko zea. Ez. Antzerki munduan ez da erraxera bazen dirua, Esatzen alduzu. Lan asko eta diru, bueno, batzuk asko ere, baina... Diru bate. Bueno, jarraitu behar dugu. Denbora, zenbat tentakulo ditu olagarroak. A ver. Zenbat tentakulo ditu olagarroak. Zenbat. Zugarramurrez dut olagarro askori izan da, baina... Bai. Zortzi. Bai. Denbora, 26 segundo. A ber, zuek bernotarra zarete? Ze, kostakoak. Eta olagarroak 8 tentakulo ditu. Izango da Bermeon. Eta mundu osoan, bai, zuzen! Eskatu lan goztinuak ea? Hori, jaka! Gaina, bai, eske, utzi ditu lagunak eta zerran duzu, gaur nire kontura bazkaldo. Claro. Baina, eta momentuz... bi aukera zeuden, ezta? Bai. Bata zen, Oilaskoa. Oilaskoa eta bertzia. Eta, pues, langostinoa, mariskoa. Mariskoa, no? Momentuz, beratarrak eta. Mira, irri zaire. Bio zarete, bio. Vale. Momentuz. 26 segundo besterik ez, eta 60 euro Patrika. Galdera, etzara kejatuko oso erraxa dia. Joder, ustedes hori zaiak ziela. Ez, a ver, bueno, ikusten zango hau. Denbora, ze liburu sakratu osatzen dute itun berriak eta itun zaharrak. Ole. Ze liburu sakratu osatzen dute itun berriak eta... Biblia, bai. Denbora, zupir horrekin mezara askoretzai bate. Bueno, gaur egon gara. Gaur elbitan. Bila kostata, berraunta zagizten bat eskaileri gota. Gainera, gainotatu. Bueno, gaina kelarre eta Biblia eta... Sobera laguna getzian, Bueno, Biblia diozu. Bai, zuzen, Biblia da, oso ondo. Venga, 8 euro. Marisko doble gau. Marisko etxakolina egin, Nork botadu errintzu hori, nork botadu? Jorete. Bota. Tori, 1 euro, Gol! Hemen asmatu, Tori, kago la leche, Tori. Bueno, bera, behintzat kafia horrenduko, bai euroki. Ole, joder. Bueno, 35 segundo besterik ez, zenbat diru jo? Ja, 80. 80, 1 euro beste horrek. Egun. Irrintza batekin, ordainduta nahikoa. Bota nahi dituzunak, baina ordainduta bat, Hainitzen pensatzen gero. Banek izerta izin. Bueno, oraingo hau espazo asmatzen, espazo asmatzen, taldetik bota zuzenia. Zuzendaria, ez? Ez, hoi da zuzendaria. Zuzendaria hau da, eta zu aktorea. Zelapartaria. Bueno, baina alera jakin tarteka logistikare. A ber, denbora, zeizen du zinemagilea den Francis Ford Coppola zinemagilearen alabak. Sofia da, ez? Bai, Sofia. Bai. Sofia. Denbora.
Sofia. Sofia Coppola. Orduan, Francis Ford Coppolaren alabak Sofia du izena. Ustez, bai? Ustez bai. Bai, oso ondo, bertze €. Arretu bertzaitu, ja? Bueno, €1. €1 eta erauzten laguna beste hogei, baina horiek iztutu balio, Ai, bala, Horiek iztutu balio. Hori da, bueno, hori beretza. Abuela fuma. Hori izan du da, gentileza de la casa. Askorik ibilaltzea hortikan, bidaia etxenta. Bai, ez hau nitz. Ez hau nitz, bueno, ikusiko dugu. Denbora, ze herrialdetan dago Sardinia, edo Cerdeña. Italia. Bai. La hostia, Sardinia. Denbora, Sardinia bat, Bakalau, Sardinia bi. Bueno, orduan Italia duzu? Italia. Bai, Cerdeña, Sardinia, Bai. Italia nomen dago? Bai. Bai, oso ondo, Italia! Bueno, ongi. Bueno, 54 segundo besteik ez. Oainik ez duzu minuta agortu eta €100. Ole. Bueno, orain ja galdera zaila. Ja taksien etxean. Orain ja galdera zaila. Denbora, zein telesailetako protagonista zen Zack Morris. Eta galdetu hortik. A ver. Galdetu, bega, muitu. Zack Morris. Bai. A ver. Bai. A ver. Hala. €20, Patricana, venga. Venga, salvados por la campana. Salvados, bai. Denbora. A ver, A Rubia. ver, Rubia. Torrena. A ver. A ver, te zamarra euro, bai. A ver, Zack Morris. Salvados por la campana de Gaztelugatxe. Osea, bakarrikan, salvados por la campana bakarri. Zack Morris. Bai, zuzen! Ondo, bizka. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko, Rubia, Arte. Joder, minuto bat eta 12 segundo. Minuto bat eta 12 segundo. Eta Galdu kontua, eunta berrogei do, lako zezer? Bai, 2, 4, zortzi. Zortzi? Eunta €60? Lau, 6 zazpi, eunta berrogei. Eunta €100. Uste dut gaur marisko bazkaldu bazutela, Txakolina Bortziriak. eta hau Bilboko urare bai, Naiz eta bainikan ez den bukatu hau, Hoxe. Hemen giroa erraz irabazten da, baina galdu ere, bai, Oi, egia. Abiadura berdina gainea. Denbora, nor da Arartekoa? Eta galdetu, nor da, izena bizena, bega, bota, galdetu. Hostia, a ver, no. Izena eta bizonak, Nola? Izena? Gorka Martínez. No, koldo? Gorka Izena, Nola? izena eta bizena, eta interneta ez dut erabili. Nola? Iñigo Arartekoa, Lamarca. nor da, urtek dara mazkiba. Iñigo Lamarca. Iñigo Lamarca, bai, denbora. Marka derra zuria, hainbeste denbora gutxien eta hainbeste diru. A ver, no segitzen du. Bueno, Iñigo Lamarca, Arartekoa. Arartekoa dara mazki urte asko, postu horretan. Ike. Eta Iñigo Lamarca, izena arranta ez dut irudikatzen bera aurpegia? Ba, Iñigo Lamarca da Arartekoa oso ondo! Oso ondo! Venga, bertze €. Odoxe! Bueno, minuto bat eta 38 segundo. Zortzi, osea, €160 eta baina ez duzu denbora erdia gortu. Hau marka. Ba, bueno, jarri dezagun orduan denbora. Nora ertu zen Playboy aldizkariko lehen azalean. Amigo. Eta zuk hau Playboy ez duzu irakurtzen, Bai, zu Benito... Playboyen, nola? A ver, nora ertu zen Playboy aldizkariko lehen azalean. Lehen azalean. Bai. Ideike. Agian Sara Montiel edo? Lola Flores, La Veneno, con su tiburón. Ideik ere? Galdetu. Bai, norbaite. Bota. Playboy. Playboyen azalean norra ertu zen lehenbiziko aldi? Lehenbiziko aldiz, bai. Playboy. Aldizkarian. Marilyn Monroe bat. Bai. Bai, Marilyn Monroe. Bai. Denbora. Hola, bertzaz. Marilyn Monroe. Hor, Ideik ere? irudi famaturi, ez da, beko aizierekin eta hor soinekoa kontuz. Nola zen, nola? Bai. Movimiento sensuala, nola? Hola, zela pixkat, hola. Orduan, eta uste duztu orduan Playboy esan duzela? Hola, errandut. Lendabiziko aldiz, gure Marilyn Monroe. Está bien, behar ba. Bai, Txiripase! San Joan. Hau da bere una, gaur da bere una, Loteria erosi zarate? Atzo ginen zua, saltoka eta gure desioak ematen da. Bai.
A ber. Erosi dut, Ega Ramarizu, loteria erosteko gaurre. Korete, non da korete? Korete, que nos va a tocar. Beita bi, oindiga ez dut demora erdia gortu. Eta ja, ez dakizen bada, no? Eta eunta larogei, olako zer? Bai, eunta larogei. Eunta larogei euro. Gaur mariskito. Bihar besta. Bueno, a ver, jarra izagun. Demora, norena da La Bohème Opera. A ver. Norena da La Bohème A Opera. ver, la Bohème Izenta bizena, izenta bizena, La Bohème Opera. Bohème. Izena... Bakizu horren baite? Puccini. Izenta bizena, Venga. Honi zen eskatu bartzaio, bertzela. Puccini, izena... Ustukuit Patrika. Ez? Zakizu? Jacobo. A ver. Jacobo Puccini. Giacomo Puccini. Bai. Eta listilistak eta garbantzuk eta Giacomo orduneten egozin gauza. Bai. Eta zuri esker batzuk Giacomo Marisko gaur. Bai, hola. Bai, ez. Bueno, ordon, La Bohème Opera, zure ustez, Giacomo Puccini irena da. Giacomo Puccini da edo, egilea edo, La Bohème. Giacomo, tu come... Nosotros no ondo! A ver, vamos, salgo hortela gaur. Hau berria, beste hori euro. Bueno, competencia. Hogei euro merezuzu baina. Torri. Hala. Venga, demora, nork uzen duzuen Viridiana filma 1981. A ver. Izenda bizena, Viridiana. Nork uzen duzuen Viridiana filma 1981. A ver, Viridiana filma Nork uzen duzuen. Viridiana, hoy español bat da. Bai, español. Luis Buñuel da? Bueno, izena, Luis Buñuel. Hala. Izenda bizena, Luis Buñuel. Bai. Demora. 3 minutu eta 18 segundu. Bueno, horrek honetan erabilizu denbora pixka bat. Bai. Ordon, Luis Buñuel, zuk etxenekien. Ideik ere. Eta zure taldekideek eta bai. Bai, erranaute. Hemen erentzun dut nik hemendikan Luis Buñuel. Baina Luis Buñuel izango te da. Ideik ere. Ba, esango dizut. Bai, zuzen! Bertze bai euro, berreun eta hogei. Ja, galdu doia. Ez que, a ver, Azkean zu egin duzu. abanik hori, hola, politxa. Bueno, ba, 3 eta 18. Bueno, guain honetan, zailago jarriko izut. Ze askotan entzun dugun gauza bada, askotan, baina auskalo asmatzen duzu. Ordon, demora, zeintzu dira zazpi bekatu kapitalak. Zazpilak, Zeintzu dira zazpi bekatu kapitalak, a ver. Gula... Bai? Venga, mucho, gula. Zoitzen bai, gula... Bota, galdetu, venga. A ver, bai. Venga, zazpi bekatu kapitalak. Gula, zabelkeria. Hoi da bat. Ira, ere bai. La ira, la envidia. Ez dakit, eske... Zazpi bekatu kapitala zein diren. Gula, bat. Envidia. Ira. Zazpi bekatu kapitala. Hiru falta. Sober. Espera, hostia, erreratu dugu zein gauz eta jazta, totalo goigo... Bai, gula bai, hori erando. A ver. Ez dakit. Gula, ira ez dakit ze, bero, bai. Gelditu denbora. Gelditu, paso. Bai, geratuko, bai, denbora. Ordu horri batar, Hauek harin ez zer esaten da. Pero ni nahi. Tori, Zehatuko, zea bain arte. Ja, horregatik. Bueno, 20 euro ondo dago, baina jakin nahi duzu, zeintu dira zazpi pegatu. Bai, dodia, A ver, sabelkeria. Sabelkeria, Lujuria edo, lizunkeria. Kodizia, bueno, edo sexo. Bai, oizo. Euskal Herrian hoi soberan dakagun gauz hori, hoi da. Kodizia, nagikeria, ira edo aserrea, inbidia eta arrokeria. Hoi dira zazpiak, Bat ez du asmatu bakarrik, Bat! Garri 20 euroiek. Zu musika eta... Entzuten duzu musika? Bai. Zuze, pinte guzita benitu lertxun ditola edo? Denetai. Denetatik? Pagar, itoiz... Bueno, ba hau ez da inzaila eta musikakin lotuta dago, bai? Denbora, zeintzu dira Simon & Garfunkelen izenak? Simon & Garfunkel. Izenak? Bota, izenak, Paul Simon eta Art Garfunkel.
Denbora. A ver. Paul Simons Paul Simon. eta Art Garfunkel. Ark. Art. Art. Bai. Art, artista derra ibai. Art Garfunkel. Arthur. Bueno, Art, para los amigos. Ondo, zuze. Claro, Art. Bien, para los amigos. Claro, Art. Para los amigos. Claro, hola. Lauta oita maika segundo. Ordon, oita bederatzi segundo besteik ez? Ordon, a ver, denbora, Frantziko zein hiritan jaio zen Jules Verne. A ver, Julius A ver, Verne. eta. No. Jules edo Non Julio sortu Verne, zen? nahi zuen modu. Badakizue? Frantzeko Jules zein Verne, hiritan jaio zen nik ere. Julio Verne. Ez dakizue? A ver, A ver, Julio Frantzian. Verne, badakizue non sortu zen? Herrialdea jaio zen? Frantzia. Ideik Venga, a ver, ere. bota ozenki. Bota, bai. Bota. Ez, Ibaldo. Bota. Parisen. Parisen, bai. Denbora, Paris dinator. Eta bat naiz di. Bat naiz di. No jotzen den. Pixo! A ver. Erantzuna, okerra! Nantesen jaio zen, Nantes! Bueno, Ja, hasten ja Marilinenekin ja... Ja, Marilén, bota bueno, dute, ja, arekin ja botaz asmatu da. Ja, honetan. asmatzen bali manun ja. Bueno, lauta berroita, amazazpi segundo. 3 segundo besterik ez. Beraz, ez du demorik ematen ez da galdera egiteko ere. Beraz, zenbat diru dukazu hor? Bat, bi, hiru, lau, bost, Bost, sei, sei. zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Amar, bide hogei, 200 euro. Bai. Momentuz, 200 euro! Eta zergatik diot momentuz, momentuz, amigo! Bueno, baina zure esku dago, Bai, bai. Nik emon gehizut aukera. 200 euro ja zuria dire, nahi izan ezkero. Plantutik da duzu. Bai. Baina bada aukera, bikoizteko. Gero, da, bikoitza ala ezerrez. Hori da. Zuk ikusi. Nahi guztu jokatu, bestela bertan Ez. plantauta. Hau, sakelan Sakela, sartuta, bai. orduan gaur zer bazkaldu behar zu gaur? Gaur, marisco. Gaur, mariskito, 200 euro! Zoriona, Bueno, por cierto, zenbat launtzate? Oita lau bat. Bueno, oita lau laun, oita guzgarrena onartu duztu, ez da? Bai. Guazen bazkatzea. Venga, guazen bazkatzea deno, venga, tita, eurra. Gaur mariskito eta txakoli, a Joder, tope. ze ona. La hostia, zu, 200 euro.